Gaur ja kuadrilaguna, ja gogokin gaude ja azteko, eta bueno, ja joku ja prestatu dauzkau, gutxi gero bera aber nola aterako jan, ez dakit guraldian gatik hande, bueno, espero dute mantentzea guraldiona, eta bueno, ja gogokin azteko ere bai. Urten zehar pixkat itzeten jungea, eta bueno, pues azkenen erabaki deu ingo deula lehenengo kantatzu jarriko iteu, eta gero azkenen gelitingo deu, eta gero aber nola segitzeuen kanta. Gero aulkin jokua ingo deure bai, arrautzan jokua betikoa, azken arrautza botatzeuela eta hartzeuen. Eta gero indeure bai globokin, ipurdin jarriko ditu globok eta lertzea. Eta gero finaleako aukau joku bat pixkat arriskutsa emateuna, baina bueno, saietuko gaber nola atratzean. Apuntatu dira 18 bat, kuadrilla, eta bueno, ikusiko deu nola jutean dena. Gozetik hasi gea, bai. Bueno, txupinazten azkeren tristemente nire izeon, baina bueno, ondo, hasi da, eta gero txaranga zerbait eukideu, gidi ibule eukideure bai, musika jartzen, da bueno, oso ondo, boteo bat pixka, eta bazkaldu deu, eta bueno, a ber, nola jutean. Egesa bai, gerona, bai. Ostiral honetan bai, hausartan izango naiz, dendena kontatu baietz. Larunbat honetan bai, hausartan izango naiz, dendena kontatu baietz. Beira, lotza, gorri, tikiri, takatori, ai. Akabonera usarriak, kopetean izerdiak. Tapar espade, beira, lotza, gorri, tikiri, takatori, ai.